1945. Tropa aliatuak nazien heriotzaren eremuetan sartu dira, milaka gizon eta emakume askatuz. Horien artean, 77 gipuzkoar gaude. Jatorriz gurea den eta indarrez kendu diguten askatasuna berreskuratu dugu. Gutariko gehienontzat, Irunen abiatu zen bidaia 5 urte lehenago. Bordelen geldialdia eginez, Parisera eraman gintuzten. Handik, Europa erdialdeko hainbat eremu nazietan sakabanatzeko. Heriotzaren eremuak deitzen diegu. Asko eta asko, milioika gizakume bertan geratu baitira betirako. Bizirik irten garen Gipuzkoar gutxi batzuontzat, infernutik itzultzeko bidaia hasi da. Nirekin dakart, gu guztion bizipena, sufrimendua, galera eta denontzako mezua. Gerra garaia izan da ere, preso egin gintuztenean, Frantziako eremuetan ez genuen guretzat horren etorkizun beltzik irudikatzen. Cuando recibáis la carta, quiero que sepáis que estoy bien. Estoy bien de momento. Estoy en este campo hace ya 17 días. Conmigo hay 350 españoles. Estamos bastante bien por aquí. Todas las semanas reparten galletas y alguna otra cosa de la Cruz Roja Francesa. José Casal Añorgak, Dillongo atxilotze eremutik, idatzi zuen olabait frantsesez, zentsuraren exigentziak medio. Irunen arduraz txoratzen utzi zuen ama lasaitu nahi zuen. Tono berean idatzi zion Alejandro Elizaldek, Frantzia iparraldean dagoen Fresnesko eremutik bere lagun Luisi. Mucho te agradecería me mandéis por medio de la Cruz Roja los jerseys de trabajo. Toallas, servilletas, calcetines, mi ración de tabaco. Y si podéis, algo de comer cada mes, sin que hagáis por ello sacrificio, pues antes son tus hijos que yo. Handik hilabete gutxira, nazien SSN eskuetan utzikintuzten, eta gerrako preso izatetik Hitlerren erregimenaren etxai izatera pasatu ginen. Rotspanien, esaten ziguten, izan edo ez, Espainiar gorrien zaku berean sartuz. Frantzian, Genevako konbentzioaren babesean egotetik, gizatasunaren alderdirik ilunenera eraman gintuzten. 150 hombres por vagón, habiendo transporte que llegó con 500 muertos, producto de asfixia y casos de locura. Desnudos completamente. Recuerdo que algunos fueron mordidos por los perros. Balance del vagón, 75 muertos. Casal eta Elizaldaren eskutitza baino 4 urte geroago, horrela kontatu zuen bizitakoa Eugenio Aili Irundarrak, Baionako Eusko Jaurlaritzaren delegazioan. Zenbaki huts bilakatu nahi izan gintuzten munduaren jabetza bereganatzeko. Baina bidaia hontan zerbait berretsi badut, denok izen abizen propioak ditugula da. Eta bizigaren onardura da, joan direna gurekin eramatea. Eta horrela nator, lurri gabeko aberrirantz bueltan. Ankerkeria eta basakeria atzean utzi, eta etorkizunerantz bidaiatzen. Itxaropena dut, ziur nago, bertan geratu diren eta bueltan gatozen on seme alabek jakingo duzuela aurrera egiten. Aurrerantz bidaiatzen, inorra aztu gabe.